Arostegikoa urtetako herri oposizioak ezaugarritu du. Lekarozko herria xehatzera eta gure lurren bizkar aberastu nahi dutenen kontra egin den borroka da. Berriz ere, garapenaren ipuina. 228 familia bakarreko etxebizitza, golf zelaia eta luxuzko hotelaz bestitua. Auzitegiak obraren esleipena ilegala deklaratu bazuen ere, 2021 obrak hasi zituzten. Legezko baimeni gabe. Inposizioaren aintzinean, obrak gelditza bertze aukerarik ez zen izan. Eta hortaz, Euskal Herriko herritarrei, kanpaldia egite eta makinen aintzinean gure gorputzak paratzea bertzerik ez zitzaigun gelditu. Berein asmoa zango trabatuz, etxeratik gorri genituen. Beti bezala, errepresioa fita egatu zen. Segidan, dozenak herritarrek 1000 euro isunetan ordaindu behar izan genuen. Baina, ezin duten ez herri oso bat zigortu, fiskalak baztango 7 herritari zigor jasanezina eskatu digu. Denera 56.000 euro eta 20 urteko kartzela zigorra. Talde kriminal antolatu bat izatea eta derrigortze eta bortxa delitu larriak leporatzen zaizkigu. Zigor eskaera hori testuinguru baten baitan ulertzen dugu, lurra eta landa eremuaren defentsaren kontrako testuingurua. Kapitalismo ziseteropatriarkalak ez duen hartzen aintzinean paratzen zaion deus ez inor, eta indar poliziala eta judiziala baliatzen ditu erantzunari aintzin egiteko. Hasiera batean, fiskala talde kriminalaren akusazioa bertan behera uzteko pres bazen ere, Palazio de Aroztegia SL akusazio honekin tematu da. Ondorioz, Aroztegiko auzia epaiketara joanen da. Gure ustetan, Palazio de Aroztegia SL-ek epaitegiak herri mugimendua talde kriminal izendatzea nahi du. Modu honetan, Nafarroako eta Espainiako gobernuarekin irekita dituzten auzietan, 43 milioi euroko kalte ordaina eskatu dute. Herriaren oposizioaren aintzinean babesgabe utzi dituztela argudiatuz. Gaur goizean jakinarazi zaigu gure kontrako epaiketaren data proposamena otsailaren 3, 4, 5, 6 eta 7 dela. Bidegabekeria hau salatzeko Iruñean otsailaren batean manifestazio nazionala eginen dugu.